Tximinea, noz garbitzuten zan, edo garbitzuten zan tximinea? Lehenago denboretan, zelan egun janetan egiten zan zue. Ze jateko ipitxeko zue bizan. Eta ez egun, ingo moduko, ez butanak eta elektriko gitxiago, eta egiten zan, zue. Eta urtero garbitzen zan. Zelan garbitzen zan tximinea? Igon telature batek, tximinile, lehenengo eta ben, basora jun da otie. Otie, bai, karretxera otie, eta soka bataz lotu, ota molto handi bat, segun zelako tximinile zan. Ota molto handi bat lotu sokie, eta sokie alde bilitara barren samarra ipini. Eta jaurtzen zan, soka punta bat tximiniatik behera, eta behin egunak tiretu zan ari ota piluai sokiaz tximinian goiti behera. Eta bera ino bajatzen zanien goikuk tiretu zan gola, eta holan hainbeste bider gola eta bera ere, holan zete zan, tximinia garbitzi, Baize, hori derrigor garbitzu berri zetan zan, sostantzean peligroso hori zetan zan, Zemat, tximiniak zu hartut egoten zin. Tximiniak berak hartzen ema zu. Kedarraz betek egoten zin da, zu hartzen. Kedarra, hori zan, kendu behar zanaz. Kedarri, bai.